egutegia jasotzen duna ilargian bi ziklo desberdinak, bai hilgora eta hilbera, gazteleraz ascendente eta descendente esaten diana, eta baita ere ilargi betia eta ilargi berria horrentzako proposamena nik bintzen dutena da hilberri eta hilzarra erabiltzen. Gara batean nola erabiltzen zen, oaindikan toki batzutan ere erabiltzen da, eta horten Pello Zabalak kasualidadez esara batean batzen zen milioi esakoan, hoxe jaso dut. Orduan, hoxe, gero hilgora eta hilberako lanak zeintzu dian jasotzen dira, baita hilbete guztiko aparteko lan orokorrak esan hori duke, eta, esantzu batzu horrez dago gehiago esplikatu jarrik. Bakarrikan nire egutegi jonek dakan berezitasun nondinetakoa da egutegi biodinamikorako horako oinarrizko sarrera bat, edo oinarrizko planteamendu bat, eta aurtengoan nobedade bezala orduk ere sartu ditugu. Ahal izan dutan toki guztietan, zetik egun batzutan arazoa daude, imprentan bertan, baina baldan zehar geota ardura milodako baldan geota zehatzena izatea informazioa. Lehenengo aldiz eskatu zidatenean egutegi biodinamikoa txertatzea egutegi baten, eskatu edo azkenean zein nola izan zen, baina biak elkartu ziren. Azkenean ematen genituen ikastaroetan eta jendeak interes bat bazuelako, baina interes bat izatetik liburu bat erosi hortarako eta liburu guzti hortaz jabetu eta hori asko txeskatzea zen jende, balatza txiki bat zuen jende bati, eta orduan aprobetxatuz hemen bazegoela pauso bat eman da eta haitziela gai horiek sartzen, sartu biden egutegi biodinamiko hori ere sartzea. Esagutzen duzuenez, azalpen gehiagirik igual ez da merezi ematea, baina bai gai bat aipatzea, ez? Ze ematen du, izen horrekin gehiago ematen du gozo berri bat dela. Orain asmatutako gozo berri bat dela, ez? Eta berriz ez. Nekazaritza ekologikoa berria ez den bezala, ez? Nekazaritza biodinamikoa oraindik ere esatezeko zaharragoa dela. Ze gizakia nekazaritza egiten hasi zenetik, horren dela izan daiteke, 10-12 urte horrengo klasifikazioan baliteke gero emendik 10 urtera edo gehiagora esatea askoz ere zaharragoa dela. Baina garai horretatik eta ezagutzen ditugun kulturak, bai Grezia, baina atzenago joan da ere Egiptiarra, eta atzenago joan da ere Babiloniako kulturak eta guzti horiek denek nekazaritzan erabili dute. Hasi-hasieratik ilargiaren eta kosmosaren eragina lurrean. Biak batera etorri dira. Ez da erantzitako gauza bat. Gaur egun konsideratzen den bezala, eta konsideratzen dugun bezala. Ezik eta jakintza biak, lurra lantzearena. Eta hor goian dagoen astro guztioien eragina, biak batera izan ziren. Izakia garai hartan, intuizioz edo beste informazio baten esker, horren berri bazekien. Eta bazekien lurraren ritmoak eta landaren ritmoak ez direla bakarrik hemengo ritmoak. Baizik eta ritmoi daudela lotuta planetakin eta lotuta daudela betere konstelazioekin. Biak batera doazela. Gaur errabesenara egiten zein hori. Gaur fijatzen gara goza batetan, landare batetan, fijatzen gara nean. Eta hor gainera, bere heltzen diogu lupari, mikroskopioari eta mikroskopio elektronikoari eta joaten gara barruraino, zelunetaraino, eta zelunetan horrendik ere atomoetara eta horrek jakin nahi baldin badugu, bizkabat barrura begira. Baina horra bakarri begiratzen baldin badiogu, ez dugu landarearen berezko izakera hori ezagatuko.
Zer landarea zerren baldin bada, da antena bat, energiaren antena bat, lurra eta kosmosaren artekoa. Eta hori, idea bat egin dezagun, ez dela horrek eragin bat duela. Baizik eta hori baino gehiago, landarea da hori. Landarea da, lurraren indarrak, eta kosmosetik datorren indarren artean garatzen den, ia esan dezakegu, sortzen den izaki bat. Ikazaritza biologikoak, biodinamikoak hori lantzen du. Ezagutu hori datorren nolaiteko eragina, landarea ezagutzen dugu, lurra gure ardura da zaintzea, ezagutarrena zaintzea, eta guzti horrekin, azkenean da, elementu guzti, jakintza guzti horiek admiratu eta horren arabera lan egitea. Natura ez da hau, natura da hau, gehi goikoa, bien artean egiten duteta. Landarea gainera oso ondo azaltzen dugu. Erdia da bera begira, eta beste erdia berriz gora begira. Bekoak lurra behar du, ura behar du, hidrogena behar du, behar dituen elementu mineralak, baina behar du baitera goikoa. Eta goikoa ez da bakarrik eguzkitik datorren argia eta berotasuna, baizik eta aruntzagotik edo eguzkik tarte horretik bat ere, planetetatik, datorkion eragina. Bueno, zaila da guzti hori ere, egotegi batekin ulertzea eta konzeptu edo idea hori hartzea, baina helburua hori da. Familiarizatzea eta gauzak normal bezala hartzea, landarea ez dela bakarrik lurrari eskarazten. Eta hori ere ez dela zer berria.